Kaixo eta ongitorri guztioi datuetatik tiraka saioaren atale berri batera. Akaso gure gaurko programa ohiko telebistaren bidez ikusiko duzue, edo akaso eskuko telefonan, edo ordenagailuan, edo sare sozialen bidez izango duzue gaur hemen esango eta izango ditugunen berri. Izan ere, horixe izango da gaurko programan hizpide izango dugun gaia, informazioaren gizartea. Eta beti bezala horretarako datuak izango ditugu bai, baina baita herritarren iritziak, adituen esanak eta jendearen bizipenak ere. Eta azken urteotako bilakaera ere erakutsiko dizuegu gizarte moduan izan dugun bilakaeraren adierazgarri. Eta hasteko eta behin, beti bezala aperitif moduan, datu bat, Euskal Autonomia Erkidegoan seme-alabak dituzten familien 99,5% du internetera sarbidea. Noiz daukazu mugikorra? Aspaldi ez dakitxe, 17 urte nukenetik. Eta gogoratzen duzu, lehen aldiz erabili zinunean aurretik nola komunikatzen zinen edo? Zer erabiltzen zinen? Lehen hau etzagun ez, hortan lagunen telefono dana sakigun fijuak eta etxetik ditzen gauen. Eta internet, noiz daukazu etxean? Aspaldi, ez dakitxe esaten. Ez dakitxe esaten oin dala zen bat, baina 25 urte nukenetik bai. 10 urte, 15 urte bai. 12 urtetik urtzi gora bera. Eta interneta adibidez, noiz daukazu? Berdin. Osa, dekot momentu guztietan, hori datu ilimitatuak eta holan. Desde los 13 años o así. 13 urterekin edo. Akaso 11 urterekin edo baneukan tapadun bat. Eta horren aurretik telefono finkoarekin. Nik uste eta 15 urte nukenetik edo. Eta aurretik nola komunikatzen zinen ez dakit lagunekin, familiarekin, jendeekin? Lagunekin gelditzeko eta telefono fijuakin, nire etzen ontzan lagun batek, gero bestiak, itxen gauen kataia moruan. Eta etxekuekin eta holan, ni gatzan bizinitzen, oinezko itzan bizinaz, baina etxekuekin eta holan, ja antolauta, jasokotzut ordu honetan hemen, eta ezauen improvisazioarako tokirik. Eta internet, noiz daukazu etxean? Ez dakitxe esaten, baina, bai, txierguen abienien igual 16 urtetik edo lako zeo zer. No, yo tengo teléfono en casa. Ez, nik etxeko telefonoa daukat, ez eskukoa, etxekoarekin. Internet ere ez dut, ez nago asetzen. Internet beharrean kalera irteten naiz lagunekin eta hobeto pasatzen dut. Y me lo paso mejor. Az gaitezen bada, lehenengo datuekin esan gaurko datu guztiak, Eustatek urtero argitaratzen duen informazioaren gizartearen panorama izeneko txostenetik atera ditugula. 2025ko abendukoa da, azken txostena, eta bertako datuek erakutsiko dute informazioaren gizartea ze puntutan dagoen gure artean. EAEko familien eta enpresen egoera aztertzen du txosten horrek, guk fokua baina familietan jarriko dugu. Eta txosten horren arabera, IKT ekipamenduei dagokienez, hau da, informazio eta komunikazio teknologikoen ekipamenduei, erkidegoko familia iaia guztietan dute eskuko telefonoa, familien 98,8%an hain zuzen ere. Interneterako sarbidea familien 98,2%ak du, ordenagailua familien 76,1%ak eta ordainpeko telebista 72 pasatxok. Ikusi dezagun orain zein bilakaera izan duten ekipamendu horiek. 2003an esaterako, familien ia 74%ak zuen eskuko telefonua, ordenagailu aldiz 154%. Aldea beraz, orduko eta gaur egungo datuen artean. Baina alde hori nabarmenagoa da internetekin eta ordainpeko telebistarekin lotuta. 2003an etzen 130%ra heltzen interneta zuen familien kopurua, eta ordainpeko telebista ere oso gutxi zegoen zabalduta. 7% bakarrik zuen. Ikusi dezagun orain beste ekipamendu beste gailu batzuen kasua. Urtekin gora egin duen beste bat internet bidezko telebista izan da, adibidez 2015an familien 9% zuen. 10 urte beranduago 6 aldiz gehiago da hori. Egun familien ia 161%ek du telebista internetez jarraitzeko ekipamendua. Eta batzuek gora egin duten bitartean, orain ez urte askor arte etxeetan ezinbestekoak ziruditen ekipamendu batzuen presentziak dezente egin du behera, telefono finkoarenak eta irratiarenak adibidez. Hala 2003an familien ia 192%ik telefono finkoa zuen, eta 198%ik irratia. Bada azken txostenaren arabera gaur egun familien ia 156%ik bakarrik du telefono finkoa etxean, eta ia 155%ek bakarrik irratia.
Ikusi dugu beraz, IKTen ekipamenduan azken urteetan izandako bilakaera. Horre guztiak baina gizarte moduan nola eragin digu, ze ondorio ekarri ditu edo ze ondorio ekarri ditzake, horixe da galdetu dioguna gure gaurko adituari. Ikusikerreko ikusentzunezkoen behategiko ikertzailea den Ane Zugazari. Guk ikusten dugu gailuek kontsumo ohituretan inpaktu handia dutela, esaterako itzarrik gauden denbora handienean internetera konektatutako gailu bat edukitzea poltsikoan moldatzen ditu gure egunerokotasunean gertatzen diren gauza asko eta asko. Gero horretaz aparte ere bai, ekipatuagoa dauden etxeak eta pertsonak eta alfabetizatuta ere bai, noski. Zenbait abantaila dituzte atasa konkretu batzuk egin ahal izateko. Kudeaketa administratiboak, ikasi, harreman konkretu batzuk sortu, kasu batzuetan ere bai kolektibizatzeko. Orduan, hori ona da txarra da? Bueno, ez dakit ona edo txarra den, baina arrakala hori handitzen bada, hor bai ikusiko dugula, pertsona batzuen eta besteen arteko ezberdintasunak eta kapazitateak oso ezberdinak izango direla. Eta hori gizarte bezala izan ditzaken eragina ere ikusi beharreko modukoa da. Bai, alfabetizazioa ari naizenean, alfabetizazio digitala ari naiz, ez? Zela moldatzen dugun edo ze moduko baliabideak ditugun, mundu digitalean hobeto moldatzeko. Eta herritarren artean, zein da sentipena internet eta eskuko telefonoak esaterako hainbeste zabaldu izana, onerako edo txarrerako izan dela uste dute? Gaur egun oso zabalduak da ze mugikorra interneta, eta uste oso onerako edo txarrerako izan dela aldaketa hori? Nik uste dut onerako. Ondo erabilitza onerako da. Txarrerako. Bai, uste dut gaur egun hori menpekotasun handia dekogula. Mugikorra eta orokorrean telebista menpekotasun handia bai. Bueno, yo creo que es un arma Bi aldeak ditu, gauza batzuetarako ona eta txarra beste askotarako. Hombre, nik uste dut bide asko zabaldu ditxula eta internazionalizazio mundu honetan, azkenen aldaketa honak ekarri dauela, baina bebai azkenen ikusten da, eta oin dabil, bolo-boloen dabil, umia ize eragin, bebai helduei, zelako engantxoa gazen telefonora, eta horrek zela afektetan dagoen, orduen, bizkate iritzi kontra jarri xadokot. Nik uste dut azkarregi izan dela, lehen geneukan bizitzatik gaur egun dagoenera. Datu gehiagorekin egingo dugu aurrera izan ere, orain arteko datuak datu orokorrak dira. Euskal Autonomia Erkidegoko familia guztiak kontutan hartuta. Baina gure saioan azaldu bezala familiak askotarikoak izan daitezke. Seme-alabadunak edo seme-alaba gabekoak. Eta esan behar da, seme-alabadun familietan ekipamendu maila handiagoa dela. Hala eskuko telefonoaren kasuan datuen arteko aldea ez da inbestekoa, baina bai internetekin, ordenagailuarekin eta ordainpeko telebistarekin lotutako datuen arteko aldea. Hala ikusi dezakezuen moduan, seme-alabak dituzten ia familia guztiek dute esaterako interneta. Bai, ikusten da, seme-alabak dituzten etxe bizitza horietan ekipamendu gehiago dagoela. Dena den, falta zaigu informazio hau beste datu batzuekin lotzea ere, bai. Adibidez, seme-alabekin bizi ez diren pertsona horien adina, edo pertsona horien erosahalmenak horrek ere eragiten du ekipamendua izan edo ez izatean. Baina, galderari hartuz, ulertu daiteke, agian pertsona gazteak badaukatela agian atxikimendu handiagoa ekipamendu konkretu batzuekiko, esate baterako bideokontrolak, mahaiko ordenagailuak, tabletak, bertan egin ditzaketelako jarduera batzuk, beste toki batzuetan ez dituztenak egin, eta jarduera horiekiko atxikimendua daukat, ez? Eta gero ere bai, pentsatu daiteke, gazteek badaukatela nahi edo gure handiagoa harreman mundu virtualean mundu fisikoan gertatzen ez diren harremanak sortzeko. Hauek hipotesiak dira, gure ikerketan ez daukagu honen inguruko datu zehatzik, baina pentsatu daiteke hauek izan daitezkeela arrazoi batzuk. Eta interneta aipatu dugula, zertarako erabiltzen dugu?
Azken 3 hilabetetan internet erabili duten 15 urtetik gorako biztanleen ia 100%ak komunikatzeko edo informazioa bilatzeko erabili izan du. Posta elektronikoa jaso edo bidali, WhatsApp bezalako zerbitzuak erabili, sare sozialetan parte hartu, gaurkotasuneko albisteak irakurri, 97 inguruk aldiz, entretenimendurako zein sormenerako erabili du. Adibidez, jokoak deskargatzeko edo musika entzuteko. 75ak banku elektronikoarekin lotutako eragiketak egin ditu. 74,2 osasunarekin lotutako kontsultak eta tramiteak. Eta 50,5ak merkataritza elektronikorako, hau da internet bidez gauzak erosteko. Sare sozialak aipatu ditugula, zeintzuk dira herritarren artean erabilienak? Sare sozialei dagokienez, zein sare sozial erabiltzen dituzu normalian? Hau da, WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube... Badaukete WhatsApp egunero, gero Instagram bebai ikusten dut eta TikTok bebai. Eta zertarako erabiltzen dituzu sare sozial horrek? Denpora pastako. WhatsAppa bai da komuniketako eta lagunekin berbaitzeko, baina beste dana denpora pastako. WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Twitter... Danak. Danak erabiltzen dituzu? Eta zertarako erabiltzen dituzu? Harremanak sortzeko, bai lagunak edo jende berria ezagutzeko, eta hori bai, harremanak gehien bat. WhatsApp, Instagram, TikTok, gutxi gehiago. Bideoak ikusteko amaigabea den scrollinarekin. Eta albisteak ere egia esan Instagramen ikusten ditut. WhatsAppa hori komunikatzeko bai lagunekin, bai lanien, Telegrama bai adibidez ikastolan Telegram taldiak eta dauku, eta gero Instagrama gehien bat kotiletako eta argazkiak ikusteko eta holan. Horren inguruko datuak kopuruak ere baditugu. Sare sozialen erabiltzaileen ia 100%ak erabili du WhatsApp, 47,4%, YouTube erabiltzaileen erdia inguruk, Instagram 28%, Facebook 20% baino zertxo bait gutxiagok TikTok, eta isa edo lehengo Twitter 8% inguruk. Horiek datu orokorrak dira, baina adintarten inguruko datuetan erreparatuta ezberdintasunak topatuko ditugu. Zentratu gaitezen 15 eta 24 urteko gazteen artean. Instagramen erabilera orokorra 49%aren bueltakoa bada, adin tarte horretan, sare sozialen erabiltzaileen 98% erabiltzen du Instagram. Facebook adibidez, ez da hain erabilia, 12%ak bakarrik erabiltzen du. TikTok aldiz, 15 eta 24 urteko erabiltzaileen ia 159% erabiltzen du. Hain zuzen ere bereziki gazteek ikusentzunezkoak kontsumitzeko eta IKTak erabiltzeko dituzten ohiturak aztertzen ditu batez ere ikusikerrek. Eta hauxe da, Ane Zugazak, sare sozialen erabilerari buruz esan diguna. Sare sozial batzuek badaukate ahalmena, profil konkretu batzuk, hain tarte konkretu batzuetako erabiltzaileak biltzeko, eta badauzkagu kideak honen inguruan ikertzen, baina ikusten da, sare sozialen interfazeek, hau da, zer agertzen den gure pantailan, ze aukera ditugun, horrek moldatzen duela sarean egiten dugun erabilera. Eta hori lotuta dagoela beste elementu batzuekin ere, erabiltzailearen profila, orain aipatu duguna, sare sozial horrekiko dugun atxikimendu maila, norekin harremantzeko erabiltzen dugun. Adibidez egin genuen eztabaida talde batean, aurreko ikasturtean, gazteek horrela labur esaten zuten, zertarako erabiltzen zuten sare bakoitza. Adibidez, Instagram gehiago erabiltzen zutela lagunekin komunikatzeko. WhatsApp agian lotuago zeukatela gurasoekin edo familiartekoekin harremana egiteko. TikTok orokorrean ezagunen edukiak ikusteko eta agian lagunekin partekatzeko, ez? Badaukala harremana sareak eta horrekin egiten dugun erabilera, ez? Eta horrekin informazio oso garrantzitsua ematen dugu. Erabiltzen ditugun sare sozialak ere lotuta egon daitezke erabilera edo perfil konkretu batzuk biltzeko, eta adibidez, ni ez naiz sartuko Facebooken, ni ez naizelako horrelakoa, ez? Edo ni ez naizelako adintarte horri egozten zaizkion ezaugarriak dituzten horietakoa, ez? Eta bai, plazak bezala ere ulertu daitezke, edo aipatzen zenituen taberna horiek bezala, ez? Nora joaten naiz ni eta zergatik nahiago leku hau, beste hau baino gehiago. Aldaketarik egon den
urteetan horrekin, hau ez dago gure ikerketaren parte, baina bai badaude ikerketa batzuk esaten dutenak, gero eta gehiago ari direla gazteak bideratzen ez partekatzearen filosofia horretara, era kontziente edo inkontzientean. Argi dago datuek erakusten dutela gaur egun hasiera baten behintzat baliabide edo aukera gehiago ditugula elkarrekin komunikatzeko edo informazioa lortzeko adibidez. Baina zer ikusten dute egoera belaunaldi ezberdinetako biztanleek? Horren inguruko erreportaje ekarri digu gaurko honetan Izar Ruiz de Austrik. Informazioan gizartean bizigaren honetan, errealitatea eta berrikuntza handisa daukagu eta gaur bi belaunaldi elkartu ditugu, Alaitz Mujika eta Carmen Altuna. Bueno, hasieran galdetzen duzuet ze gaio daukotzu etxean, ze teknologia edo, ze dauketzue? Guk dauko, hoxe, telebizioa, radizioa, atope radizioa eta telebizioa eta batik telefono fijua. Telefono fijua. Da bestie, kanpora baten, ni mobile dutxet alergia, osea. Kanpora baten azen nien, kanpora baten nien beruten da mobile. Baina bestela egunerokotasunean etxeko telefonua. Etxeko telefonua, betek etxekoa. Nos baitean bat-emate preguntuta eman uste, eta hori zenbak telefonua eta beti fijua emoten zen. Zuria ez da zemuten. Beti fijua. Eta bestia erabiltzen duzu, deitzen den batzue, erabiltzen duzu? Bai, hartzen dut, baina... Mira, zu deiketako beti etxeko. Beti nun baitean, nako. Berez badaukotzu hor WhatsApp eta badaukotzu. Erabiltzen igual... Baina ez dut topetan, eska. Ez dozu erabiltzen, sariak eta... Ez, baina noiz behitxe igual guk bidali horra bazkiren bat, eta edurnekin edo begiratu, baina, bueno, bai. Eta zuk alaitz zintzu dira erabiltzen dituzune gaiuak olan egunerokotasunien? Guk ordenagailua, telebista bai, telebista gutxi hau, ordenagailua baino, telefonua bai, eta etxeko telefonoa ja ez dauko, oinarte aukizen dugu, baina azkenengo, ez dakit noiz izango zen, baina oinarte auki dugu, baina oinarte etxeko telefonorik ez. Egisa da azkenan lixan asko geitziala etxeko telefonoan erabileria, zuk adibidez etxeko telefonitik deitzerakoen ze deitzen dozu normalien, fijuetara edo mobiletara? Segun ze nori ditu bizetan. Hori da, erabiltzen dau jentiak ondion etxeko telefonuen? Bai, zure inguruen bada erabileria. Bai. Zure laguneita ditzeko, horri fijora? Bai, fijora. Eta bate-batean mobile baraukat, mobilera bai. Baina fijote betik. Eta zuk alaitz, gogoratzen duzu noiz ukizauen lehengo telefonua? Eta smartphone bazan edo tapaskoa eselakoa zan? Lehen justo komentetan, lehengo telefonuan nik uste dut izango zela 5. edo 6. mailan, LH-en. Baina gu hemen bizigitzen ez, urtetek itzen askotan atxabalta, lagunekin eta gurasoita ditzeko, bila etortzeko edo etxeri gotzeko, baina ez zan olako tekladun telefono sarreraitakoa. Ez dakon internetik eta oin erabiltzen dugun telefonoekin konparaziorik. Eta gero ukizaben lehenengo smartphonea, ja aprobatzu natibo digitala zare, ez? Osa, hasi zare inguru horretan. Konparatan ikuste dut gaur egungo gaztiekin, apur bat berandutxo hasiko ginela esango nagoen. Nik uste dut ez dakit, bat bi aldera, bi igual, ez dakit, ez da jakingo esaten, baina... Eta aurretik zube etxeko telefono erabiliko zaben, esan duzu lehen bazauketzula? Bai, eta edo lagunei deitzeko, memorizentasun itxuna, maman etxeko telefonua, Lena etxeko telefonua, gero lagunen etxeko telefonua, baina, bueno, ja... Hori atzien geratu da, ez? Bai, ez, oin bakarrik etxeko telefonora deitu, nik uste dut, amamai deitzeko, beste amamai deitzeko eta gutxi gehiago. Eta zu, Carmen, zein esango zauen dala? Zuk gogoratzen zare telefonua ez eukitze hori? Baina orduan holasen zalakotan, Ez gauken? Eta listo. Ni eskundo nintzen da biegin fan, eta amagozta honen gituen da. Etxe gituen moruan, ondo ezenik eta txarto ezenik. Hori da, jakin barik ez? Eta igual, postalen bat bidali edo viajetik edo zelakoa zan, Guzuie bezguko hemen basuen, basuen bitzigitzen da. Hemen basuen, basarrixen. Orduan berez, falta hori ez dozu sumatu, inorketzauken ez, ez da? Ez, orduan. Baina, bueno, oberako aldaketa bat ekarri dut zuri, telefono eukitzie. Bai, zu komunikazioa. Oso importantia da, zu. Bako ze aberaztasune da, komunikazioa. Hori da. Joli. Eta dana, eta telebizioa. Gaur egun, izeteko betik ordu zen, gaur egun telebista, o radixu gaitxe zen nien, da notiziak, eta, bueno, hori aberaztasun bada, Hori aberaz.
Aberaztasun bada. Depende nun bizi zaren be, bai. Igual kalien bizi bazare gehiago urte zare kalera, entreta zare gauza gehiago. Zuek bizi zari ora probatarrazate gainien, eta horrek eukiko errestasun batzuk emongotzu bai, jenteak ineberretxeko. Eta komunikatzeko, informazioa jasotzeko ze bide erabiltzen duzu? Zuk adibidez, Carmen, esan duzu telebizioa erabiltzen duzuna, radixua be bai? Radixua, telebizioa eta periodikoa ekartzen du beti be, eta ba... Lehiretzen duzu periodikoa? Bueno, hortzutek ordune. Bai, notiziakin ondogaz. Hor, suposatzen dut, zure hilobia kontrara, ez dut uste, gaur egungo gaztiak, gero ez da gutxeo konsumitzen periodikoa, bai, telebizioa ez tala, Bai, nik gutxi. Gu telebizioa asko. Bai. Bueno, negu partien gainera, neguan. Egualdi txarrak. Bai, eguldi. Eta entreten iruteko, bai, igual ez komuniketa, osea, informazioa jasotzeko bakarrik ez da. Bai, novelak eta join. Hori da. Telenovela, siesta, hori hobekuntzia, hori bai, ez? Carmen, entretenimentu aldera be bai, bai, zarrandako jolin zu. Bestela, zer? Hori da. Asperto. Egualdi txarrakin gainera menitxon daben hori danakin. Arrezin bihu mazkalaztean. Eta laizu zelan entretasarea, egunerokotasunean olan berri bat, albiste bat, zelan jasotzen dituz? Asko sare sozialetatik, nik uste dut. Edo kuadrilla, adibidez, WhatsAppetik, kuadrillako taldetik, edo familixako taldetik bidaltzen die, hau gertatu da, ez da gertatu. A ber, eta gero azkenian, etxean badago itxuria, bazkal orduan edo afal orduan telebista notizia jartzeko. Hori, baina igual gixau fondo moruan, ez? Bai, gaur zu afaltzen eta telebista hor da, enteretasare notiziena, baina ez da zerbait konstientek itxen duguna egunero, igual... jente nausixabak itxan dagoen moduan, nik uste dut. Eta Instagramian adibidez sartzezare, eta hor igual... Edo jarraitzen dituzu, ez dakit, notiziak kontu desberdinak eta horren bitartez, edo... Bai, nik uste dut geixo sare sozialetatik. Oso desberdin ikusten duzu hori, Carmen, zure hilobetatik. Bai, ez da. Bai, zu. Eta igual, afaltzen zaziela, eta norbait mobilakin ikusten duzu, edo lakoek harrapetan dituzu horrekin. Raro txeako. Dana beri etxuleti horrekin, danok. Mobil horrekin. Danako. Bai, raro txeako, nik zen ez duten de menos botaten. Eta zer esango zinu dena ekarri dotzun honena? Adibidez, telefonua, radixua, telebizioa, baina mobila be ez dauketzu hor interesa hundirik gero ibiltzeko. Mobilek ez duten hori, nik lobi izan utzen fanzanin ez duxetan kanpora sinistak itxetxean hori izun. Videotxat edo. Ez, bizun. Bizun. Paie moteko. Monutzen etorri hartekua, monutzen paie. Vale, orduan, bankuko transferentzia horrek bezu normalien bankuen itxen dituzu. Bai, bankuen, ez? Bai, bankuen. Kajerugutan atara. Pero momentu baten bizumin, ona honei paga. Hori da, bitxutagaz beste... Ziztekutan hori, izan dutzen. Barreño, mutuko horre barreño. Eta laitzuk, ontxe, buelta emun alko bazinun, hau da, zure amaman gareixetara fan, mobil barik bizi, eskertuko zauen, gureko zauen, momentoren baten. Nik uste oso arrarua dala, bai, oso ituta gazela. Niri arrarua ingo jaten ja, ez bakarrik hain urruti fan barik, ni lanera fan edo eta mobilik ezeruen goixian, ni ja arraro sentiruko nintzen. Hori, estensino bada, gure eskuena gaztiena, ez? Eta baitura kontua, eta gero igual benetan ez dako gula horako beharra, baina nik esaten dut. Jo, begiratu biot, autobusa zortan hau, begiratu biot ordua, egualdi xa, bixarri egualdi bida, mila gauzadaz begiratzen dugula denbora guztian konturatu barik. Ordan, edo honi deitzeko, edo ama ditxu bitzat, aztu jatela ez dakiz edo, geratu bigare ez dakiz ordutan. Niri oso arraro ingo jaten. Baina, zintributen duzu batzutan igual oso konektauta gazela, denpora larri mobilen, denpora larri telebizioa... Bai, bagaz. Baina kontagietan dan zerbait dabe, bai. Danok gure ingurua holan bizi danez, bai, ez dozu besta, bai, pentsotan jarri ezkero, egia da konturatzen zarela, bai, igual larri dala eta momentu batzutan ondo biziko ginela hori barik. Baina gero, bizigaren ez dinamika horretan eta inguruko da, nahi berdin, bezaten duzu, bueno, ez dakit, baina, bueno, bai. Igual, hablan, aztetxo bat, deskonexioan bebiziko ginen, ondo torriko jakor. Hori da. Eta, Carmen, zuk, gogoan dakotzolan bizipenen bat edo aurretik mobile zauketzuenian, akordetan zari holan historixaren batena, zelan kontaktetatzen zinuten zuen artien, zelan ibiltzen zineten? Ba, esperatik, domekaren bir zitio, urtengo eta domekara. Bai, eta... Urtute gaunean domekati domekara. Osa, ja planakin da aurre ikusitza, zapatuen plazan atzaldeko bostetan. Bai, jazta. Eta agertu. Eta esan agerketan? Bai, jazta, ordu zintxe gaun da. Auskalo nun egongo da, nori. Eta entreten iruteko bai diferentia, ez da? Zuen, igual hemen gaztiek asko ikusten diek alien mobilakin, edo... Zuek beste realidadea zaketzuen. Bai, beste... Informazioa jasotzeko egunkarixak suposatzen dut hori mantentzen dela ondion. Bai. Eta lehen behori gutxia. Orduan pediku eta aberatzek eta erosten egon orduan. Ja. Kaleko kontuak orduan, ahosakua eta... Bai.
Oso ondo, eskerrik asko bixe nirekin informazioa partekatzea. Ez horregatik. Eta gaztez eta sare sozialen inguruan ari garela, azken aldian zer esan handia piztu dute Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak egindako iragarpenek. Hainbat dira iragarritako neurriak, esaterako 16 urtetik beherakoei sare sozialak erabiltzea debekatzea, baita algoritmoak manipulatzea debekatzea ere. Era berean, plataforma digitalak egingo ditu, horietan agertzen diren legez kanpoko edo gorroto delituekin lotutako edukien erantzule. Eta hain zuzen ere, horren bueltan ere galdetu diegu bai herritarrei eta baita gure gaurko adituari ere. Ze iritzi dute adibidez 16 urtetik berako pertsonei sare sozialak debekatzearen inguruan? Oso ondo. Bai, nik uste dut buruaken erabiltzeko gauza diela eta 16 urtetik berakoek ondion hobeto ezetz. Nire ustez, ideia ona da, baino zinezkoa da hori bermatzia. Zergatik? Uste doalako gurasoek desinformazio handia dekiela eta zinezkoa izango dela hori aurrera eramatia. Me parece bien. Sí, dicen ahora que es Ondo iruditzen zait, esaten dute arazo bat dela nanarekin edo modu biometrikoan identifikatu behar duzulako. Baina arazo bakarra da interneten egin beharrez diren gauzak egiten dituen jendea, eta nor diren jakin gura ez dutenak. Bestelakoan ondo iruditzen zait. Are gehiago, umei bakarrik ez, jende nagusiagoari ere debekatu beharko litzaieke internet. Ni horren aldekoa naz, azkenien, debekua esarri aurretik bebai, nik uste dut gurasuek hor papela daukoula. Azkenean gure esku bebai dauela, ez dala igual debekura iritsi beharrik, baina debeku honek laguntzen badau, eta no kontzientziatzeko zehosegagatik da. Menores sí lo veo muy bien, eso sí lo veo muy bien. Adingabekoekin oso ondo ikusten dut, jende gaztearendako bai. Badaude eskuko telefonorik ere izan beharko ez luketen umeak, azkarregi doaz, bai. Iban demasiado deprisa, sí. Gorroto mezuak dituzten plataformak zigortziaren aldere agertu da, eta zer uste duzu horren inguruan? Ondo betzeta jat. Hori dana, ondo betzeta jat. Nire ustez hori ideia oso ona da. Ze hori, ikusten dugu TikToken bideo asko eta komentario zotzarrak ipiniz eta jendiak ez dau pentsatzen, aurrez aurre zenuke hori esango. Egia da, oso informazio gutxi daukagula neurriaren inguruan. Badirudi, enpresen gainean jarri nahi dela adinaren araberako kontrol hori, baina ez dakigu ez nola, ez noiz, salbuespenik egongo den, ze sare sozialei eragingo dien, gauza asko. Eta gero ere gogoratu behar da, internet ez dela berdin sare sozialak. Atal bat dela. Orduan, hau esan da, gai hauetan zurietan eta beltzetan kokatzea, da pizka eta ausarta, hainbat elementuren datik. Aintzat hartu behar dugu mugikorrekin, mugikorren aurrean ematen dugu denborak harremana duela gure garapenean, munduarekin harremantzeko dugun moduan, konzentrazio mailetan eta bar eta bar. Eta plurala erabiltzen dut, ze gazteak ez direlako bakarrak hau egiten dugunak, ez? Gero ere, iruditzen zait, anonimotasunerako eskubidea aitortu behar diogula. Eta eskubide hori babestu behar dugula. Espazio pribatuan akatsak egiteko, okertzeko eta horrelako aukera izan dezaten. Hau esan da, iruditzen zait ere bai, pertsona askorentzat sare sozialak izan direla ezinbesteko espazioak haien garapenerako. Bertan, haiek bezalako beste pertsona batzuk topatu dituztelako, eta bizitza ez virtualean ez zituzten komunitate batzuk sortu ahal izan dituztelako, ez? Orduan iruditzen zait, nahiko gai konplexua, argi dago, hori bai, oso zaila izango dela legeak sortzea problematikaren erpin eta ertz guztiak babestuko dituen. Hori argi dago, ez? Ikusiko dugu zertan geratuko diren iragarritako neurri horiek. Guk hementxe bukatuko dugu gure gaurko saioa espero dugu, beti bezala gure gizartea hobeto ulertzen lagundu izana. Eta horrekin, asmo horrekin itzuliko gara laizter, beste gai baten bueltan ere. Bien bitartean, ondo segi.